ginen iturri garbiak aurkitu nahi dituen poeta tristea. Ni naiz kaleetan zehar neguko eguzkitan lanera dijoan gizon bakartia. Bueno, egun hon eta ongi etorriak, Xabier Leten barrena ibilbide egitatu hontara. Ni bergaretxena eta aurkoan nahi tokatu zait, hartzain lana egitea, Elizalden barrena egingo dugun ibilbide hontan. Saiatuko gea, Xabier Leten bizitza eta aurra hobeto ulertzen, eta hortako 7 geldiune egingo ditugu ibilbidean. Era berean, geldiune bakoitzak 2 zati izango ditu. Lehenengo, Xabier Letekin harreman kontaktu zuzena izan zuten pertsonek azalpen batzuk emango dizkigute, edo bere obra aski ongi ezagutzen duten adituek ere azalpenak emango dizkigute, eta bigarren zatian emanaldi txiki bat jasoko dugu. Disiplina anitzekoak izango dira, Xabier Lete ere hala ibiltzen baitzen, askotariko artista baitzen bea. Izango da ibilbide biografiko bat, Xabier Leten bizitzako hastapenetatik hasi, eta bidean zehar topatu zituen pertsona eta momentuek bere lanian nola eragin zuten ikusteko. Eta hortako parte hartzaile desberdinek bere bizitzako testuinguru zatitxo desberdinak aurkeztuko dizkigute, zehartara uste dut hobeto ulertuko dugula Xabier Leten obra. Gaina gogoratu nahiko nuke aurtengo hitzen lioak taldean gaia sorkuntza kolektiboa dela, izan uste dut badakala zerikusia ibilbide honekin. Xabier Letek beake sorkuntza kolektiboetan parte hartu zulako, eta bere sorkuntza artistikoa inguratzen zuen atmosfera edo testu inguru horietaz bustitak zeholako. Eta era berian, esango nukelako, beak, Xabier Letek, gaur egun ere jarraitzen dula sorkuntza kolektibo horiek ere eragiten. Ze gaur hemen bildu gea, familiakide, artista, aditu, letezale, denon artean, bisita berezi eta kolektibo hau sortzeko. Espero duguna gustuko izango dezutela. Bai. Beraz, nik gehiago luzatu gabe, lehenengo puntua komentatzen hasiko gea, hauxe baita, eta ez kasualitatez, ze badakigu Xabier Lete Landetxen jaio zela. Han gaur egun botata daun etxe hartan, 1954ko apirilean 5 jaio zen, eta antza 5 urte arte han bizitxo metzen. Minoki horare maiz hurbiltzen omen zen inguru hontara, sokutxuna baitzun, eango arbole da, eta kuadernoakin eta juten den omentzen area, eta baita etxe batengatik, Adolfo Leibarren etxia, Leibarrenia. Antza, proiektu askon sorleku izan zen etxia. Kontu haien inguruan hasiko zaigu Arantxa Lete hitz egiten, jarraian Eugenio Arozenak antzerki gintzaz hitz egingo digu, eta segidan Oier Gilan eta Loizun Etaietxeak antzezlan txikin bat eskainiko digute. Kaixo, denai, egunon. Alaitzek esan duen bezala, oso importantia izan duzen guretzako, justu puntu hau hemen oain egualdi txarrakin ezin dugu ikusi, binen ordon etxe batian Leibarren itxia zaten geniona, garai batian hor hasi ginean alkartzen, baina esango dut zergatikan. Hemen Oiartzunen orduan Lartaun elkartia sortu berria zen, eta horri biltzen ginean, gurasuak eta beste batzuk zian ora sortu zutenak, eta antzabiltzen, gure inguruen ibiltzen ginean. Eta konturatu ginean, denak euskaldunak ginela, binon ez genakigula, analfabetua ginela, euskaran, hizketan binon gainekoik ez. Eta orduan, ez dakit nola, Adolfokin hizketan, eta esan zigun, gure, numatia alkartu otekin ezkean, zerbait lantzen hasteko, eta bere itxi eskaini zigun. Eta bere itxeko salan, antxe maila handi baten bueltan, gu, gaztetxo kuadrilla bat, antxen hasi ginean pixka bat, gure nahi hori edo behar hori bete nahian. Eta hemen dakaten liburu hau, Garoa liburua, gaur goizian erosia, honekin hasi ginean liburu hau irakurri eta aztertzen.
Eta, bueno, zea bat, telebiziko hasierako pixka bat irakurriko izutet. A ber. Ura ze gizon aura, zazpi ointa erdi bailuze, bakal zugaitz bezan zuzen, pagori glodiena bainan, baizen zabal, barkatu. Arte gogorra bezala trinko, gorosti ezearen antzera zimel. Horrela zen, Joanes nik ezautu nuenean. Hau zen Joanes Artzaia, Garoako, zea. Eta gehoztikan, askotan, gen artian askotan, erabiltzen genuen esaldia zen, oazen gizona, oa, Eta horrela zen, hemen genbiltzala, hau aztertzen eta ikusten, eta, bueno, goatu zitzaigun antzerketalde bat osatu behar genula. Antzerketalde bat, Lartaunen arrimuan, eta hola zen sartu genen antzerketaldia, eta oso izen pertentziozoa zon gaina, fomento kultural. Orduan, etzen errex euskeran erabiltzia, eta zein ere butan erabiltzia, eta, bueno, hola genuen. Eta sartu genuen antzerketalde hori, eta hasieran Xabier zen zuzendaria. Eta, bueno, zenbat herrita ikentzigun, gue sentimentuak ateratzen ez genakigulako, gu oso lotuak aurkitzen ginean, gauzak adierazteko, beak beste gaitasun batzun, bere sentimentuak eta nahizuna esateko. Eta horrela, ingen ituen obra batzuk, Gabriel Arestinen bate bai, eta Oiartzunen eta inguruko herri batzutan ere ibili ginen, Errenteian, eta horri ingurutan, Lazkaorare jun ginen, orduan, nahiko zea ginen, importantia ginen. Baina, bueno, urte haiek pasazian, zian asko izan, 2-3, eta, bueno, bakoitza, bere, nola hoi afizioz izaten den, bakoitza gure gauzetan jarraitu genuen, baina, orduan, esan dut Xabier zuzendari zela, Julia Lekona apuntadore, eta Eugeniore tartian genuen, Eugenio Arazenare tartian genuen. Eta guri ora ja bukatu zenian, edo ez dakit hor pixka zatu zenian, geho, handikan urte batzuta, sortu zen denak dakigun intxisu taldia, hain oso desberdina izan duzen ora, lan oso ona eta polita zela iruditzen zait, eta, bueno, hortaz, ni bino nobeto, Eugenio beak azalduko izute, hemen duguta. Xabier Lete, kurioso izan duzen nola izagutu nuen, ni txirrindan nikun zen Pasaian, eta bera lanean. Gelditu zidan, eta garaia hartan ala itzen zen, zan zidan, Eugenio, teatroi nahi alduk? Jo, bai, minatik bali joko duten. Handik aseginen, gure mugimentua 73a, udazkena zen, beak, ordun, Xabierrek hintzitun 6 bat antzerki Lartaunekin, eta beste 5 intxixurekin. Esan berda, pasadizuk hauntilak gertatzen ziren. Ezin du nik gogoratzen naiz, orduan Xabier Lete, Julian Lekuona tarra, Julien bereziki, hainbat eta hainbat ekintzetan elkarrekin ioten ginean. Zertik, batek eginkizun bat zuenin, aipatu egiten zion, hau ni egitea eta zeiru itzen dik, eta posiblea du lagundu, ez lagunduro, bertzena. Bueno, pasadizutako bat, 6 gizon eriotzora, eruntz, sasten obra ingendunean, zien frentzen ziguzten 6 gizon, eta hain xuxen, gizon batek, soldado bate bestiri, nehalu koinak trago bat. Eta alako batin, ikuslen artedik, nik eiango nike! Orduan zen, Mordio famosua, bea,
erailan menpe bizitzen zena eta esaten zuena. Gero horrela, pasatzen denbu, intxixun jarraitzen zuen, eta guk intxixun Lartzaunuen historia, Pierre Lartzaulek idatzi, karri, eta gogorotzen naiz, monjetan joten ginen horre eskola, monjeta, eta han, zegoen Frankoren irudia. Ikusin bertzen Xabierre, erne mutilak, hemen gaudek, gure patroian mendin ikusten zion, nola nahi, beti broma bat edo beste egingo zuen. Horrela, intxixekin jarraitu genuen, peak egiten zuen obra, nik ikerketa, geho elkarrekin, elkarrekin biltzen ginen, oso batea eta bestea. Eta pixka bat gero ezkondu zenean Urnita. Eta Urnitare elkarrekin jote ginen Lurdesekin, behare teatro taldea zaukan, hemen dena lotura zegoen, esan zaun, ez zegoen gaur arnioko teatro talde mordoik, orduan zen gutxi. Gotzen batean, Xabier esaten, etorri zizte honeak, kuadrilla eta goizin ingo jauen saioa, eta arrasaldin teatrua. Bai, oso ondo, bazkaldu sartzeian. Bazkaldu genuen, baita patxalaldiarra aktore batzuk arrabatu, ez zien kapazitzeko teatrua. Hain pestak, gure pestak. Gure pasadizuak horrela joten dira. Zertik, zaila egiten zaitzatia, zertik ni Xabierrekin oso 15 urte oso intentsuk izan duzien. Pentsatu, elkarrekin motuan Tarragona joteko. Eta, hameste bidai egiten genitun. Eta hauxe da dena, pixka bat. Eixo, ni Oier Gilan naiz, 25 urte ditut, eta horeretarra bana ere 20 urte daramatzat Oiartzunen bizitzen. Hala ere, oraindik ez dut Oiartzuera ikasi. Patata frijituak eta arrautza jatea gustatzen zait. Egia esan ni gaztetan ez nintzen oso letezalea, gehiago gustatzen zitzaizkidan Mikel Laboa eta Hartze bera. Baina izarren hautsa abestia entzun nuenean liluratuta gelditu nintzen. Eta jakin nuen, Mikel Laboak leteri hartu ziola letra. Gero esan zidaten, Xabier Lete antzerkilari peto-petoa zela. Eta orduan nolabait bakeak egin nituen leterekin. Orain oso gustura entzuten dut. Ni Loizune Teietxeanaz, bigarren batxillergoa ikasten ari naz. Gero ohandikan ez dakit, ze ikasiko duan, zalantzan noz artean historia eta antzerkia da antzertin, ikastean artean. Ni era guztietako ensalada gustatzen zaizkit, granada, txaka, gazta, tomatia. Eta akordatzen naz, txikitan, gure amak kotxian beti jartzen zigula Xabier Lete. Edozein lekuta joten ginela, eta gu boikoteatu egiten genuen. Ze gu gauza intelektualagoa nahi genitun, Pirritx eta Porrotx eta olakuk. Eta baino duela gutxi, amai oparitu diot Xabier Leteen azkeneko diskua, zuzenekua. Eta gaurko egunin, nik ere gustora entzuten dut. Oier? Zer Loizune? Zaiga hemen. Uste dut, deitu digutela belaunaldi ezberdinekoak garelako. Alegia, ni gaztea eta zuzarra? Bai! 2 edo 3 minututako antzerkitxo bat egiteko eskatu digute. Honezke hoia igual 2 minutu eman ditugu, Leheno esantzu izarren hautxana eta zergatik ez dugu amaitzeko horrekin zehoz eriten, ni izan naiteke ardaska eta zuaitza, tronko. Oso ideia ona! Fuerte datoz gazte hauek! Sortu ginen sortuko dira bestea, urruka hortan iago dure, zuaitza daska
indarra aldiz, gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutena. Abenduaren lenda biziko goizeko 7:00 zen, Templo Santuan egondua naiz, sermoi eder bat aditzen. Jesusen llaga preziosuak astera nua berritzen, zeruko aita lagun zaidazu, entendimentuz argitzen. Beno, elkartu gara hemen, azpimarratzeko Xabierletek lekunatarrekin izan zuen harremana. Lekunatarrak hemengo etxian bizizian, bloke hortan goiko pixuan, eta Xabierletek hemen ordu asko pasatu omen zituen. Beretzako, esan genezake unibertsitatea betela izan zela, ordu asko pasa zitulako kantu artean, eta beretzako oso aberasgarriak izan ziren elkarrizketen artean. Eta zein hobeto lekunatarra eta zitzeiteko beste lekunatar bat, baino, beraz, oiana lekunak kontatuko dizkigu, itxartan gertatutako gauza batzuk. Eta geho jarraian, Juan Mari Lekunak sortutako Errota Zarmaitea abestuko digute, Ane Badiola, Irati Odriozola eta Jose Leon Amigorenak. Bai, oantxe ongi esantzu, unibertsitatea. Ze hoixe beha aipatu zian Arantxaletek, Arantxa? Bai, lehenko unean hizketan haitxu ginen da hoixe esaten zian. Zertezen Lekunatarren etxia Xabierrentzat, eta zuzen ere hitz bat aipatu ziana hoi izan zen. Xabierrentzako unibertsitatea izan zela, ez? Bai oso maiz etortzen omen zen, Xabier ona, eta zerk erakartzen ote zuen Lekunatarren itxea, dirudienez hori, Xabierren ezagutza goseak, ez? Eta, giroa pixka bat hemen San Juan kaleko itxe honetan zegoen giroa pixka azaltzeko joan beharko dugu lehenbizi hango gurasuk. Bruno Lekona eta Tiburtzi Berasategi. Bruno Lekona etxe txiki etxekoa zen, eta han, kantu zaletasuna adibidez oso handia omen zuten, eta garrantzi handia omen zioten, hangoazen baita ere, frentin dakagun, biblioteka izena eman diona, On Manuel Lekona, Brunon anaia, eta bestetik noski aipatu behar dugu baita ere Tiburtzi Berasategi, Lekona Berasategitarren ama, hain zuzen ere, etxe honi esan diatenez, Oiartzunen, garai bat mintzat, esaten omen zioten Tiburtzi Enea. Naiz eta 3 famili desberdin bizizien Tiburtzi Enea esaten omen zioten herrian. Eta ez da kasualidadia, oso emakume berezia omen zan, jantzila urare, oso, izautu zutenen artean, zenik egia esan, esan beharra daukat, ez nula izautu edo, behintzatila bete batzuk nitxuela hiltzan ura, beraz, izautu duten artean, esan diaten maitagarria zela, gozua, langilea, eta baita ere jantzila. Bertso zarren ezagutza handia omen zeukan. Eta ez da kasualidadia, Gueamak esaten du bezala, ez da birian harrapatua, izan ere, eura mendiko behin berri baserritik zetorren, eta han ezautu behar dugu Kontxexi Gaztelumendi. Kontxexi Gaztelumendi, Tiburtziren ama, baserritik igandero jaisten zenian mezetara, nahiz eta familiak, eskasian bizizan, eta ez omen zuen behin ere barkatzen, hain zuzen ere, bertso paperak erostia, mezetatik atera eta bertso paperak erosi. Baserrira hueltan noski, sendia bere inguruan juntatu, eta antxe, izan ere, ura omentzan irakurtzen zekien, baserrian irakurtzen zekien bakarra. Eta ark irakasten omentzizkien, kantuak irakurri, doinu bat aukeratu, eta denon artean abestu. Beraz, aurrekariak bizkat oitxek dia, eta hala Lekunatarrak, hemengo 3 seme gaztinak mintzat, badakigunez,
euskal kulturaren inguruko zaletasun, kezka eta grin handia adierazi zuten. Beraz, hoixek aurrekariak. Eta Xabier, bai, ona etortzen omen zen. Arantxak ere aipatu zian, bere bigarren itxia zela hau, Lekonotarrena. Eta, elkarretaratzeak egiten zirenak hemen ere oso bereziak omen zian. Aipatu diatenez, bertan egoten zan adibidez Jose Mari Sanzberro, Oiartzuarra, adineko hauan, minen kontatzen zian, lehen gogunean, galdezka deitu nion, eta aipatzen zian, oso giro berezia egoten zala, eta beste batzun hitzetan, esan dezakegu euskal kulturaren egosleku bat ere izan zala. Belaunaldi berriak bildu zituena eta euskal kulturaren inguruan kezkarik edo zeukana erakartzen zuena. Xabierrek hain zuzen ere hemen ezagutu zuen Josean Artze, eta ark baita ere esan izan du, ez doka mairu Diburtxiren sukaldian jaiozela. Esan dezakegu goi edo ez binon Xabierrek esanak dira, mintzat. Eta kultur egosleku honetan biltzen zian, 3 seme gaztinak aipatutakoak Juan Mari, Andoni, Julian, hoitzek ditut atxa eta osabak. Eta seminarioan zeudenaik, seminarioetik etortzen zirenean, oporretan, orduntxe, esan diatenez orduntxe, izaten omentzian gazte bilera haik. Eta baita ere, Jose Mari Sanzberro Oiartzuar hori, hemen egoten zan horrek, harrek aipatu dit nola Lekonatarrek biltzen zian, bazkaltzen zuten, euskaldununak bezala, eta noski, bazkaia eta geho, aukeratzen omen zuten hitz bat edo gairen bat, eta harren inguruan aitzen omen zian luze eta sakon. Beraz, eta Juan Marirekin ere aipatu nahi nuken, zeukan harremana, Juan Marirekin esan diatenez, eta nik uste ala dela, elkarrekiko miresmen handia zeukaten. Neiko zarragoa, desenta zarragoa zen Juan Mari lete mino, binan, tortzen omentzen hain zuzen ere, aholkularitza bila. Lete gaztia tortzen omentzen ona, bere poesi edo sormen berriekin, Juan Mari irakurtzen zizkion, eta harrek gidatu egiten omentzuen. Beraz, aholkularitza bila etortzen zela ere, esan litekela uste dut. Eta Julianekin ere harreman berezia izan zuen. Izan ere, adin aldetik ura zuen, gertuago, 6 urteko diferentzia zuten, lete 6 urte gaztiagoa zen, Julian baino, eta, asko partekatu zuten, bai liburuk, kantuk, eta Xabierrek berak esana baita ere, gure atxa, Julian, aizpurutxon zehola, zenbat aldiz Juanak, haiek, Lurdesekin gainea, aizpurutxora, eta apaizetxeko sukaldian, hortxe tertulian, erlijioa zela musika, eta hainbat gauzen inguruan, ezta? Bai, gaina letek aipatzen zuen, euskal kantugintza berriaren zetorren euskal kantugintza berriaren edo berriarri bidea ireki ziotenak haren iritziz mintzat izan ziala Michel Labegeri, Julen Lekona eta Lourdes Iriondo. Beraz, eta baita ere aipatu diate anekdota txiki bat, beraien txikitakoa, lete Elizako korotik garaian bota omen zuten, eta lotxatu beharrian, gero, ondoren, haunditan, hilia hartzen omen zion Gueatxai kantari zebiltzala, eta Gueatxa koru hartan tiplia omen zan, eta aldeintzak hortik, tiplia izan aiaiz, eta lotxatu beharrian, adarra nola jotzen zion horren inguruan, ezta, tiplia izan azelako korun, eta bar. Eta, hoxe, Lekonatarren itxian zaukan beste anekdota polit bat baitere, nahi mintzatala iruditzen zait, ikusteko pixkat benetan bere bigarren etxean nola zan, honea etorri zen haietako baten, lotan gelditu, eta hurrengo egunean jaiki, eta txintxo, oiain, eta Lekonatar 3 gaztinak nola barrein zuten,
oia intzulako, trufatu zian hartaz, aleia ze txintxo, oia itxen eta haik berriz, semi nahi nahiko itzen zutela eta itxea etorrita ez zila hortan hasiko. Beraz, pues, hemen itxeontako pixat, giro bereziura, esan dezakegu nire ustez lekona berasategitarren etxia, diruz urrila, baina euskal kulturan jantzia eta horrek deitu zuela Xabier Lete itxiontara. Eskerrik asko. Triste
Dozena bat bertxotan nahi nuke esplikatu zenbat Hemen elkartu geha plazan bertsolariengatik. Ze hementxe, entzuten omen zituen Xabier Letek urtero San Estebanetan bertsolaiak. Beak gaztetatikan miresten omen zituen bertsolaiak, esaten zuen aurra zenian, eta bertsolaiak plazan agertzen zienean, harrituta gelditzen zela nola behitzen zion jendiak bertsolai hauei. Errespetu guztiakin, xili-xilik, adi-adi, beak miresten zituen bertsolaiak. Eta esan genezake gaina bertsolaritza honek eman ziola ahozko tradizioan ezagutza sakona. Gero bere lan guztian nabaituko zena, bai hasierako lanetan, bai bukaerakotan. Hau da, euskal kantutegi zarrakiko zein bertsolari klasikoekiko miresmenoi. Oain bertsolaritzak izan zuen eragin handi horrei buruz, hogot eitze egingo dugu beste bertsolari batek, Jon Martinek. Ondo, esan duen bezala, plazan bertan kantatzen ziren askotan bertsuak, eta adi-adi imaginatzen dut nik Xabier Lete aurkoskor bat zela, eta harrituta, bertsolarien jardunan atzean gordetzen zen isiltasun, errespetu horrekin guztiakin. Etzen oihartzun nolanahiko herria ere bertsoak entzuteko, bertan bizizien Euskal Herriko bertsolaririk onenetako batzuk, eta beste batzuk, propio etortzen ziren ona kantatzea. Ez dakigu ze pentsatuko luken gaur eguneko bertsolariei buruz, Xabier Letek, baina susmo bat badakat, txirritakin eta Salvadorrekin konparatuta ezer asko ez gehala pentsatuko zukela. Azken finean, txirritari eskenitako disko mordoska bat ateratakoa da Lete, lehenengo pare bat disko atera zitun, eta Antjonekin batea herri-zerri ibiltzen zen bertsoa kantatzen, Julenekin batea ere bai, eta beranduago sekulako lana hartu zuen bere gain, ja osasunez patxaltxeago zeon garaian, eta bertsolari askoren bertso sortarik onenak hartu, bildu eta musikatu ondoren berrirore herriari eskaintzen zizkion. Eta uste dut justu hoixe zela Xabierrek ondoen egiten zuna. Herritik hartu, berak hausnartu, behiek egiten duten hausnartze zentzuan, alegia hartu, mastikatu eta berriro atera, eta berriro herriai eskaini. Eta nik uste hartzen baldin badugu bere kantak badaudela oskidetasunaren gustuan aztarna oso interesgarriak, ez? Hartzen badugu giza berea adibidez, oso hizkuntza zakarra eta R eta Z askoduna du, eta hartzen badugu ia edozein kanta, hor ikusiko ditugu errimak. Errimak batzutan lasai-lasai hartzen zituen, aurraren bularra, amaren bularra, aurraren janari, aurraren negarra, beti unkigarri, janari eta unkigarri, bertsolariak gehan antzat, errima eskasa. Komeni zitzaionean ala itentzun, baina beste batzutan biztunik, iztunik, astunik, ez dutnik. Nahizunean errima estu hartzen ere bazekilen, eta metrika aldetik ere gauza bera. Beti ikusten ziren zortziko txikilean edo zortziko haundilean arrastuak, eta ez baldin bazien bete-betean zortziko txikileak edo zortziko haundileak, haien oihartzuna zeukan edo haiekin jolasten ibiltzen zela igartzen zitzaion. Gaur egungo bertsolaritzako doinutegilea ez litzake berdina Xabier Lete gabe. Erabiltzen ditugun doinu gehienak ez dut esango, baina ehuneko handi bat, batez ere bakarka jardutekoak eta pixkat serio jardutekoak, beha izordizki jogu. Eta pentsa Habanera zenbat kantatu dugun bertsolariok, eta Habaneraren bertsotarako egokitasunan ondorioz zenbat doinu berri sortu dien Habaneraren metrika imitatzen dutenak. Esaten un bezala, ez dakit ze pentsatuko zuen
Xabier Letek gaur eguneko bertsolariei buruz, baina uste dut hala ere bertso batzuk kantatzera animatuko gehala. Ez dugu Xabier Leteren doinu original batean kantatuko, baina bai bere letren ondorioz sortutako doinu batean, Izarren hautsa doinuan. Izarren hautsa bota zenuen frankismoaren paisaian, izoz ondoko eguzki batek loratutako zelaian, imaginatzen zaitut bertxotan, gitarratxo bat zure besotan, Abanazarreko kaian, zure barrurantz egin zenuen, bizitza osoko bidaian, arrazionalki izanagatik, arrazionalki ez baian, ibili zinen holtzariko holtza, subtitulatu zure bihotza, sentimenduen lenguaian, erraiak kantatu nahian. Erraiak errez begiratuaz, frankismoko urte haiei, gazte zinela zenbat debeku, zenbat hitz dantza ta idei, itxaropena zure asmoa, luze joan zen bai frankismoa, berrogei urtez berrogei. Gero ondare zarra heltzera, egin zenien denei dei, zarretik edan baitziteken, ta norbere ideiak gehi. Soilik erreka izan den ura, soilik putzuen parte den ura, bihurtu liteke odei, ta euria eskeni denei. Ezok amairuk amaika perla, utzi zintuen kulturan, ipar haizea urtu zenuten, zuen sormenaren udan, azken batean zen eguzkia, zuen barneko indar guztia, esi urratuen mugan, beti baietza borrokatu nahi, baina ezetzaren gudan, beti indartxu, beti auskorta, beti herrikoi itxuran, azken batean zure kantutan, murgin gintezke barne kulunkan, zalantzan edo tristuran, sehaska bat dugu zugan. Sehaska zar bat dugu orduan, beteta aur nahiko
handiz. Hemendik asko mugitu gabe, nazio artean biziz. Bidaiatu zen zuren bihotza, eta iragan denbora rotza, berriz itzuliko balitz. Lurdes maitatu zure zalantzak, alik urrunen bidaliz. Gaixotasuna onartuz eta zauri guztiak estaliz. Lurdes eraman zuen eriok, lurrundu ziren zure begiok, eta orduan bi handitz, elurtu egin zen bi aldiz. Errotazar maitea, uraren ertzean da, basati beltzean. Negar egiten dezu, alea txetzean, ni ere triste nabil. Bueno, bildu geha zunalde hontara, Xabier Letek, ordu asko pasa ditulako inguru hontan. Azteko bai Mutikozkorretatikan, Beko plazan, Polasian, ordu asko baina zelako, geho baitare Madalen Soroko frontoian emandako kontaktuengatik, eta geho noski Ibargain parkeagatik. Garaiatan Arriren lorategia zena. Antza ez tokamairuko kideek horre ematen saio eta eman aldin zituzten. Hain zuzene, ez tokamairukoen inguruko gauzatxo batzuk komentatuko dizkigu Euskal Filologian doktore den Lurdes Otaegi. Beak Xabier Leten poema gintzan eta kantu gintzako hainbat gako mango dizkigu. Eta jarraian Ainhoa Aurienek hartuko du hitza. Beak oantxe liburuak kaleratu berri du, poesia zaurien ukendu, Xabier Leten arrastoan izenekua. Batez ere Xabier Leten poesiak erakarria idatzitakoa, eta zuzene, Letengan poesiak eta minak izan zuten loturan inguruan itengo dugu pixkat. Eta amaitzeko hemen, Aintzane Galardik poesia errezitatuko dugu. Bai? Egun on danoi, Eiderrek aurkeztu nau, Lurdes Otaegi naiz eta literatura irakaslea naiz. Eskerrik asko, ona biltzeagatik. Enaiz Oiartzuarra, baina baditut motibo onak Oiartzuna etortzeko, maitasunak ekarri ninduelako herri honta, eta agian horretxegatik, maitasunak ekarri ninduelako, hemengo paisaia danak niretzako poesia bat dario, leterenaz gain dijoana. Eta pixkat, paisaia honetan ze poesia ikusten dudan esplikatzea da nire saioaren helburua. 5 testu aipatuko ditut hortako. Lehenengoa kantatu berri dugun Errotazar maitea da. Errotazar maiteak maitasun tekstua dirudi, zure begiak aipatzen dituenean badirudi maitasun baten faltaren pena ailerazten duela leku honak, baina funtsean berak zeukan pena zen ahozko literaturaren galeraren pena. Nik tesi doktorala Joan Mari Lekuonaren zuzendaritzapean egin nuen, ongi ezagutu nuen, eta berekin izandako elkarrizketa askoren ondorioz badakit, Errotazar maitea badi joan ahozko literaturaren giroaren galeraren pena dela. Nik uste lehenago horre ongeranean San Juan kalian Lekuonatarren sukaldeko giro horretan bere ganatu zuela Joan Marik ere galera horren nostalgia handi hori. Eta nostalgia horren frutu dela kontu hori. Hala ere, ez dokamairu taldeak galera hori
rebertitzen, horri buelta ematen egindako aleginean, esan dezakegu datozela besteak beste Pasaiako herritik bezalako Senpelarren bersuak kantatzea laboak, edo hor daudela baita ere bersolarien tekstua rekuperatu eta gitarraren laguntzaz edo kantatzeko joera hori Julen Lekuonak, Antxon Balberdek eta Letek berak, Xabier Letek berak egindako berso zarrak LP gogoangarri haiek. Haien arti handi joaz, noski izen handik ziren bersolarien izenak, Senpelar eta Txirrita, baina baita Oiartzungo Zurko baserriko Kaskazurirenak ere. Eta horiek popularizatzen da, eta Kaskazurin izena errebindikatzeko egindako lana gogoratu nahiko nukenik. Hildo beretik, jo zuen berak, lehenago Martinek esan duen bezala, hildo beretik jo zuen herri literaturen ekarri hori eguneratzen eta bere poesian integratzen. Adibide bat bakarrik aipatzagatik aipatuko nuke Lore Gorrien balada, non Santagedako koplen doinua baliatu zuen, berak goiko mendian bezalako koplak edo gero berrituko ditugun koplak. Santagedako koplen doinuaz sortu zuen Lore Gorrien baladan, bidertzeko lore gorriak neguak zapuztu ditu. Bidertzeko lore gorriak. Kopla zaharren doinuak dira. Agian ez gera konturatzen, baina gure zerebro limbikoan Oiartzun handi bat dute kopla horiek. Oiartzunen gertatzen ari ziren gauzez hitz egiten du zeharka, eta era berian Santagedaren dramaren gaiarekin identifikatzen ditu. Oso erabilera dotorea esango nuke. Baina gai hori alde batera utzita, paisaiari begiratzen badiogu ikusten dugu bailara bat. Eta bailara hori pintatu eta kantatu duten etxekoak aipatu beharko nituzke Balberdetarrak. Batetik Aialde pintoreak hemengo Pasaiei emandako tekstura eta dotorezia batetik, eta bestetik Balberde semeak kantatu zion Aialderen Ura izeneko poema gogoangarria. Nire ustez idatzi zuen finenetakoa, non herrian falta den gazte baten oroitzapena dakarren bailara txoko neskatxak dantzara ez duten nahi kantatzen duenean. Uste dut gazte horren, falta den horren oroitzapenak Oiartzun handia zeukala gu denon artean. Eta gutako danak bagenekiela nor falta zitzaigun. Jarraitzeko esango nuke laugarren tekstua aipagarria, bailara honetatik bailara auzo batera di joan urratsa jarraitu beharko genukela. Eta hori dela Naparroa, mendioien atzean dagoen Baztan bailara eta batez ere Bidasoa errekan ikusi zuen Xabier Letek Euskal Herria ideal bat. Euskal Herria ideal hori Barojaren tekstuetatik dator. Batez ere Altzateko jaunaren gandik. Eta hor irudikatu zuen Euskal Herria bat Barojak oso ironikoki euliri gabia eta paizi gabia imaginatu zuena. Baina esango nuke Letek bat egiten zuela horrekin, Euskal Herria mitiko horrekin, ideal horrekin, eta kantu horretan mamitu zuela ametsura, ezta. Hala ere, ara baino lehen, Altzateko jaunaren lurraldetara baino lehen, mendiak daude. Eta mendi horietan, Bihanditz eta Aiako Harria azpimarratzen ditugu, baina Bihanditz badakigu esangura berezikoa dela Leteren biografian. Badakigu Lourdes hil zorian zela, ospitalerako bidean geratu eta Bihanditz elurtua ikusita, halako bihotz bulkara bat semuatu zuela eta konsolamentu bat berak esaten duenez. Zergatik, nolabait esateko iraganeko bere haurtzaroko memoria bat ekarri ziolako, haurtzaroko gogorapenak, neguak, eguberriak, eta batez ere kantu bat ekarri ziolako, berriz ere herri tradizioaren Oiartzun bat ekarri ziolako, batez ere kantu hura
Goiko mendian elurra dago, Errekaldian izotza. Eta elurrak eta hotzak gudanoi balako, ez dakipa, alako deserosotasun bat edo ekartzen digun arren, kantu hori gogoratu behar dugu, Baztanen bildua dela Aita Donostiak, eta Manuel Lekuonak komentatu zuela lehenengo, esanez, tekstu horretan dagoela maitasun itxaropen baten adierazpena. Goiko mendian elurra dago, Errekaldian izotza, baino elur hori urtutzen danian, nik bidea zabalik ukiko dut maitearekin elkartzeko. Beste gabe, maitasunez hasi naiz eta maitasunarekin bukatu nahiko nuke Xabier Lederi eta Lekuonatarrei egindako oroitzapen hau. Beste gabe. Egunon, nik Lurdesek botatako amuari helduko diot, eta Goiko mendian elurra dago, Errekaldean izotza, bada Lurdesek esan duen guzti hori, baina nik hortik hartuko ditut Goiko mendiko elurra eta Errekaldeko izotza. Iruditzen zait, kantu horiek, kopla horiek, bertsolaritzaren tradizioaren aldarrikapen bat izateaz gain, badaukatela Leteren poema gintza guztian, elurrak, neguak eta izotzak izan duten simbologiaren aztarna bat ere bai, eta da elurra, izotza eta negua heriotzarekin lotzearena. Uste dut hori dela Leteren poema gintza osoan kontinuum bat egiten duen simbologia bat, elurra eta negua heriotzarekin lotzearena. Bere lehenengo poema liburuan, 1938an atera zuen Egunetik egunera orduen gurpilean, orduan ja esaten du poema batean egunsentiko Andrearen eskuhotza sorbaldan laister nabaritzen dut. Eta bere azken poema liburuari, 2008an atera zuenari, egunsentiaren esku izoztuak izena jarri zion. Eta hor, badago nik uste dut hasi eta bukatzen den metafora baten jarraikortasun bat azpimarratzen dela. Eta zergatik negua heriotzarekin lotu. Eta oro har, ez bakarrik negua heriotzarekin esango nuke, Letek lotzen dituela bizitza esplikatzen duela nolabait naturaren zikloekin edo urtaroekin, ezta? Eta hori bere azken liburuan desente nabarmentzen dela esango nuke, badituelako beste atal batzuen artean, atal bat udazkenekoak izenekoa, zeinetan aritzen den heriotzaren inguruan hausnartzen, zer espero duen, hemen geldituko direnengandik, zer galdu duen, pixkat hausnarketa horiek egiten, bizitza baten amaierako hausnarketak egiten, eta gero badauka beste atal bat neguan izan zen izenekoa, zeinetan gogoetatzen duen Lurdesen heriotzaren inguruan, eta ja bere heriotza gertu sumatuko balu bezala ere hasten den berraurkikuntza horretan, bera hiltzen den horretan, berraurkikuntza hori nola gauzatuko den horren ametxean hasten den, ezta? Eta beste urtaroak, udaberriak eta udak, azken liburu horretan beti agertzen dira oroitzapen moduan. Eta, naturan ere zer gertatzen da neguan, ezta? Eta gaur egun aproposatu gau hori ikusteko, neguan gertatzen da natura nolabait hil ez dakit, baina loaldi batean sartzen dela, geldialdi batean nolabaiteko heriotza txiki bat izaten duela. Eta azken liburu horretan badauka poema polit bat, zati bat, esaten duela goiz batean izotza nagusituko da, eta elkarri horra negua esanen diogu. Baina izaki guztiek beren ibilbidea jarraituko dute bizitzaruntz. Bada, zikloaren irudi hori jarraitzen du, ez, negua dator, nolabaiteko loaldi bat, nolabaiteko geldialdi bat, nolabaiteko heriotza bat dator, baina berriro ere zikloak bizitzara eramaten gaitu, berriro udaberria etortzen da, baina hor azpimarratu nahiko nuke nola poema horretan esaten duen, baina izaki guztiek beren ibilbidea jarraituko dute bizitzaruntz, badirudi bera ja ez dela sentitzen ziklo horri jarraikortasuna emateko moduan, bai baitaki bere heriotza ere hurbil xamar dagoela, ezta? Eta udak eta udaberriak liburu horretan beti hori oroitzapen bezala agertzen dira, beti agertzen dira bizitza iraganeko bizitza bat bezala, zikloa bertan itxiko balitz bezala.
Eta bukatzeko, eta gaur aprobetxatuta Bihanditz elurtuta esnatu zaigula, uste dut hor Bihanditz elurtu batek simbologiaren sumun bat gertatzen dela hor, ezta? Bihanditzek ze simbologia daukan, bai zuek guztiontzat eta baita bereziki leterentzat ere bai, eta simbologia hori da mugaren simbologia bat, muga bat markatzen du mundu honekin eta munduarekin, muga bat markatzen du Nafarroarekin, muga bat markatzen du iragana eta etorkizunaren artean, eta zergatik ez, muga bat markatzen du bizitza eta heriotzaren artean, ezta? Eta muga simbolotzat duen mendi hori elurtuta egoteak, kontuan izan da elurra heriotzaren simbolo dela leterentzat, bada bitxikeria polita, ezta? Eta bitxikeria batekin ixtearren, Lourdes Iriondo hil zen egunean eta Xabier Lete hil zen egunean, Bihanditz elurtuta omen zegoen eta ez dakit kasualitatea den edo ez, baina hola izan zen. Eta orain, Aintzane Galarredik irakurriko digun poema horretan, ikusiko da Letek berak zer dioen gaur bezala Bihanditz elurtu bat ikusten duenean. Bi poema irakurriko ditut eta bat Xabier Letena eta bestean Neria da. Eta aurreko Lourdesek eta Ainoak aipatu duten bezala, Bihanditz aipatzen duen poema aukeratu dut, uste dut aproposa dela gaurko eguneako, alde batetik Gabonen atarian gaudelako, eta bestetik eguraldia, nahiz eta txarra izan, opari hau indigulako, ez? Bihanditz Zurilla Gartzianik opari bezala hartu dut, justo poema hau aukeratuan unta. Azaroko arratsaldean elurra ikusi dut, Bihanditz mendiaren hegal gailurretan. Xuri hartan, begirada itxatxirik, berriz ere negua atarian, esan diot ahots apalez nere buruari. Zer nolako unkidura elur xuriena, nerabea ginenean herri galdu hartan. Begiratzen genituen bortuak, mendilerroak, eta han ekialdean Nafarroa zegoela esaten ziguten. Lesaka, Baztan, Aunamendiak, haratago Europako erresumak edo agian Errusia. Ez baigenekien noraino ailegatzen zen mundua. Baina mendilepo hurbil haietatik zetorkigula dena, hori ongi genekien, gure ez jakin eskasian. Odeiak, ekaitzak, elurrak eta negua. Eta izendatzearekin eraikitzen zirela gertakizunak. Eguratzen, aldaketak, iragarri eta alabe hartuz. Gero laster eguberria genuen atarian. Eta olentzero ikazkina menditik jaisten zenean, sua eta mezua bailarara ekarriz. Gure bihotzetan, zilarrezko txintxarriek errepikatzen zuten zorion harrituaren doinua. Penaz begiratzen genien orduan zoritxarrekoi. Eta haiengandik hurbilago ginen sentitzen. Zorteak, onizatearen atari epeletatik uxatu zituelako. Gaur, izan ginen hartatik ilea ezterreztenian geratzen, berriro xuriz jantziak ikusi ditut mendiak. Ekialdeko bortuetara begiratu dut unkitua. Eta barnearen barneratuenetatik esnatu zait, denboraren abaraskarenpean estalia zegoen kantua. Goiko mendian elurra dago, errekaldean izotza. Eskerrik asko. Eta nire poemai dagokionez, ibilbide hau landetxen hasi dugu, eta poema honetan aipatzen du justo landetxe aipatzen dut, niretzako paraje importante bat izan zelako, orain dela 40 urte, orain dela 40 urteko landetxe ez oraingoa, orduan paradiso txiki bat zen, nire osabaizen baserria zeonan, oiokine, eta gero handikan landetxera sartzen zen, eta lorategi edar bat zeon, eta Xabier Lete egin dioten poema honetan, mintzagai lorategi hori da. Eta dedikatzen diot, Ixiar ikusi dut lero hemen, nire lengusu bat Ixiarrei dedikatzen diot, bere baserria zelako. Bizitza ez balitz, iraganetik mintzo zaigun ahotsa, zer litzateke, Xabier? Oroimenaren estratan, galdurik nuen paisaia loaren gordelekutik atera zait. Aurrez aurre begiratzen dit, eta zure antza dauka.
Oiokineko izeba osaben baratzatik zuenera, landetxera, 2 pauso ziren oroitzen. Zein unkigarria petunia eta hortentsien murmurioa, eta peonien lurrina lorategi eder hartan. Magnolia eta indigaztainez inguraturiko indiano etxea zirudien landetxek, nire begien erabeetan. Orduan ez nekien zuk zapaldutako arlauzetan nenbilenik jolasean. Orain begiek ies egiten didate desagertutako paraje haietara. Izeba osaben sagar dira, mizpira ondora, lorategira. Eta anzturaren zuaitzadarretan txio arrotzak loratzen zaizkit. Goizean, honako bidean, oihartzungo zeru lautadan, zaldi zuriak ikusi ditut. Urre liliz eta salbiaz beteriko orgak daramatzatela. Imaginatzen zaitut, Xabier, beraien zain. Eternitatearen lorategian, urruneko erresuman. Han hemenka perfumetantak erortzen ziren orgatik, eta izeak lurrinez igurtzi dit azala. Gaur, Xabier, iraganetik mintzo zaidan lorategiaren postala bidali nahi dizut hemendik. Badakizu, Oiokineko Maritxu eta Felixen iloba naiz. Landetxeko lorategia, begininietan tatuaturik daramana. Zeren, bizitza ez balitz iraganetik mintzo zaigun ahots nerabea, zer litzateke? Eskerrik asko. Berriro itzuliko balitz, iragan denbora arrotza, berdin kontsuminezake. Hasieran komentatu du jaiotetxetik, detetarrak, hemengo itxeron datorri zinizitzea, haganera kantu ospetxoak gotuko egun bezala pianoak etzun etxea. Hemen 16 urtez bizitzu zen, pianoi gabe, minok kantu askokin. Xabierrek kantari bilbidea ez toka mairuko ekin hasizun, bina gero bakarlari gixare jarraituzun. Kontzertu ugari eman zitun, tamalez gaixotasunak eragotzen zion arte. Eta ibilbide hartan bide lagun izan zuen bestiak beste Jose Angel Arbelaitz. Aitak lotu izizkion kontzertuak, eta, historio horiek eta gehiago igual kontatuko izkigu beak. Nik Xabier Lete, 1985 urtean izagutu nun personalki. Iturriozko Iturriberri elkartian, hasi ginean Euskal Artistan kontzertuak Madalen Soron antolatzen, eta bea orduan diputazioan zegoen. Pentsatu nun, Xabier Leten kontzertua antolatzea Antxon Malbardekin batea ongi izango zela eta initzan diputazioa jun. Kas jo nunan, eta sekretari esan zintzuk zen nahizu, eta nik Xabier Letekin jo nahi dut. Eta juntzen, eta itzuli zen, eta aber zertako. Eta kontzertu bat antolatu nahi nula oihartzunen, eta erantzuna, tortzeko datorren hastian. Horrela, 10 bat aldiz kumerzan du nun, ara, Xabier komentzitzea. Beak zaten zin, ja urrengun hartu zian beha, eta izen nahi duk, eta guk kontzertu antolatu nahi genikek, hasigatxuk denakin, eta beak esan zian. Niretzat oso zaila duk hori, zeren guan hemen niok nik diputazion horrek zan nahi dunakin, eta imaginatzen dit, herrian erdiak ez naula begian aurren ikusi nahi, eta nola, torriko napanik kantatzea. Eta zen, barkatu Xabier, mundu ez dela hola. Eta saiatu nintzen, konbentzitzen hori etzelala. Idea politikuk bazila, taldik bazila, baino denan gaintikan be artista bezala, persona errespetatua eta konsideratua zela, eta jendia inteligentia dela, eta txoakitan ez ibiltzeko, eta, torri datorren hastian. Hola, azkenian, hainbesteko lata mani joan, ikusi zin, hainbesteko komentzimentua, badiet zantzila. Eta antolatu ganun Madalen Soron, Antxon Malberde eta Xabier Lete, eta jarri ganun kartelian Gipuzkoako kontzertu bakarra. Eta zehintzen, bete. Eta oso kontzertu ederra mantzuten, eta bukaderan akordatzen az nola zantzuen, inguru asko daude, nire inguruan sufrimentu handia do, PNV-ko existioko garaiak zilako eta bar, eta egin dezagun denak goxo eramateko hemendikan aurrea eta bar. Handikan 3 urtea berriz zandunun Madalen Soron antolatzeko kontzertua berriz oso ongi atera zen, eta harren ondoren bea lehendabiziko ez dauka mairun ibili zen, Antxon Malberdekin bai,
baino Antxonek zantziola bere lanak eta bizitza personal langatikan etzula jarraitzeko asmoikan eta etzula jarraituko. Orduan, despatxoa etorri zidan eta esan bizak. Gutaz ez duk inor okupatzen eta okupatuko alditzakeen nitaz mesedez. Eta hain garbi eta eskatuzkio nik badiezko esan nion eta handikan aurrea saiatu nintzen lehendabiziko behai talde bat sortzen. Zaten nion, ion jai lasai, guan musikari asko zeudek, Carlos Jiménez eta bestik eta bar, orduan sortu ganun musikari banda bat beha bakarrik azteko. Geo Euskal Herrian mangan itun kontzertu bat eta bestera, Oiartzunen manganun bat eta nik profesionalki grabatu nun bere tandakin, eta lehendabiziko partian zin bertso zarrak eta historiak, eta kontua da, ETB-ra jaman nula, eta antzantziatela ez ziotela interesatzen. Eta azken izan, jartza mote debalden aldima guino, jarri ordu hon batian, eta zeintzuten, zaten diola zubilak tokatzen din aste batzuk, jarri zuten beti terditan, Xabierreten lehendabiziko parti hori, bertso zarrak eta Oiartzungo kontuk, eta astelenian goizeko 8 territan deia juteko urgente ETB-ra. Ze pasatzen ba? Zuzendariak ikusi zula, bere alaba gaztiakin programa, eta intziola izugarri gustatu, bersolaiakin alabak zantziola aspertzen zela, baina harrekin ja ez. Eta handik torri zen enkargua 13 programa egiteko. Orduan, Xabierri esplikatu nionin, poza hondi hartuzun, kezkare bai, baino urtitako lana izan duz, urtita ez, urte pare bateko lana izan duzen, beha esan ziri, nei patxara, Eta antologia ingo dit, nei gustatzen zaidana. Ez torri nei Bizkaitarrak hainbeste, Gipuzkoarrak hainbeste, ez, nei gustokoa edo batez, eta santziaten ETB-n, lasai, Xabierrek egiteko nahizuna, eta bigarren helmuga jarrizuna azan duzen, hildako bersolarian historia zaren, betxa esan dut, adibidez, Bizkaitarrak Amuriz arte jun batonikan, nei iritziko, eta Amuriza ezin sartu. Orduan, egin ganun lan hori izan duzen oso ederra, bertso elkartekuke utzi zizkiuten doinuak, eta ustez oso programa ederrak egin ziren, eta geho elkarrekukin atera ganitun diskuak, eta uste dut betirako gelditu dela bersolaritzako pauso oso handi bat eta gehientsuenak entzumer ganitunak. Handikan aurrea, kontzertu inta jarraitu ganun, Euskal Herri osoan, baina ez zon hainbesteko euforikan, eta bili ginen leku askotan, eta ongi, baina eskaz xamarrere bai, etzin plaza gaina isabetetzen. Geho, nire lana izan duzen, pixkat mintxo jarri zenian, beti animoa ematea. Lurdeseke asko estimatzen zidan, eta tokatu nintzen hain konfiantza izatea, lagune izatea, manaxerra izatea, eta abokatuare izatea. Lurdesen familiko kontuke konpundu nituen abokatu bezala, ongi aterazin, eta kontua da, ja, beti nire lan azaten zela Xabier okupatzia proiektu berrietaz, aztutzeko bere min hartaz, eta beti juntatzen ginen, ila 15 behin Donostian edo Urnietan, eta beti zen proiektu berri bat. Eta errentilan egin genuen kontzertu bat bere bizitzako onena izan duzena. Eta grabatu ganun ura, baino enkargo bat ganun, bera hil arte ura ez editatzeko. Orduan, uan hil denian, hil aurretikan eta iote ginen ospitalian eta bar, orduan, erabaki ganun ateratzia, eta Felix Tubia lekuko, kezka ondilazun Euskal Herriko egoera politikokin eta etaren martxakin eta bar, eta nik zaten nion denbora oso onak heldu zila, eta zertu izateu goi? Eta batez ere, garai hartan izagutu nulako Brian Currin, nire semian bitartez, eta zaten horrekin hau konponduko duk, eta zertik konponduko duk gizon horrek, Ego Afrikan eta Irlandan eta gainegutan gauzak ongi intxulako eta ongi bukatu dilako, eta lastima da, bea hilta oso gutxira sinatu zela aieteko akordioa. Zango zen, zorion txugua bizitu izan balo. Eta geho, zango nuke, Xabierrek bazitula proiektu batzuk ejekutatu ez zitunak. Bat, adibidez, antologia baten iten hasi zen, enkargu bat adena bazun, eta geho gila esateko ez du ginen ikusi, bere paperetan eta zerretan. Geho bazun asmoa baita eguneroko bat itxikotako ez da inon agertu eta bar.
buruan zituen asko, baina gero denak ez diain, eta gero bazuen beste bat, nire semia Landerrekin elkarrizketa handi bat ingan ninguen itxian, harren ondoren zantzidana, behi gustatuko ziola, hil aurretik, biografiako liburu bat egitea, Landerre galderak eginez, elkarrizketatua bezala, irakurri da zitula kazetari gaztiakin personai famaturi eginak, eta alegia letek zaten du, letek ze pentsatzen du ontaz edo hartaz, eta harta luze eta zabal itzeingo lukela mundu ontako gauza guzitaz, baino etzen aukerari hiltzitzaigulako aurretikan. Azkeneko tokatu zenian hilta gero, aurretikan nik zaten nion. A ber, Xavier, hila zen persona zomorrukin, zeren lotxatilare bazen, beti jendetik eskapo, geho, jonezkio, etzen apartatuko, igual bi ordu, bukazamote, baino hola zen. Eta zaten, bueno, hila zen zomorrukin, jendetik beti eskapo, jendik izugarri matxe dikiri Euskal Herri guztian. Beraz, gauza bazateit, hiltzen jazenien, Euskal Herri guztira jire ingoinik, eta intzak nahi dukena, oizaten zik. Pozadakat, zeren ingan itulako 12 kontzertu Euskal Herri guztian, kapitale guztian, eta bai Donostian, Bilbon, Gasteizen, Iruñan, Donibane Garazin, Maulen, lehendabiziko Oiartzunen, eta orduan 12 kontzertuek banakin izango zila oso importantik, batez ere parte hartu zutelako, edo saiatu ginen Euskal Herriko ia kantari guztiak parte hartzia Xabierren kanta kantatuz, batzutan bersio berriak eginez, eta bai bersolaiak eta baita poetak ere. Orduan, hartua, grabatua dugu materialoi dena guztia, eta igual hemendik 10 urterako efemerida aitarako, igual komeniko da horrei indarra ematia eta dokumento bezala ematia. Bukatzeko, netzat, Geho Xabier ere haintzen nio bizak, neretzat, ala zelako, hilaz Euskaldunon Shakespearea, eta egun amatian, albaldima eta norbatek launtzen badugu, ire antologiaren inglesezko bersilua jarri berraziok munduk disfrutatzeko, zeren gukuan Euskalduna bakarra disfrutatzen jau iriakin. Eta bukatzeko esango nuke, Xabier diputazio nion duzenin, egintzula gauza bat, nire iritziz guan botere publikuk hartu eta jarri berlutela betirako. Eta da, kantariak eta idazleak eskoletara eraman, han ikasten duen jendik ikusteko bere referentzia diren personak, eta Euskalduntasuna barrura sartzeko, eta denbora berian artistak bizitzen diru bizkat izateko baita ere. Bueno, Oiartzungo udalak egin du gauza oso ederra, eta da liburua argitaratzia bere obrak. Zeren guan arte poesia bakarra nuen irakurria, eta aseita buka irakurri du, eta zoragarri eruditu zait. Eta bigarrena, disku hau, bea zuzenekua, nun dauden 8 kanta berri, eta lehengo guztiak uste dut Oiartzungo famili guztitan iomer lukela, batez ere Xabier eta asko hitzaiten dugu irakurri eta entzun. Eta hoi agintean daudenak laguntzen baldin badute, jarraituko du izaten Euskal Herri eder bat. Eskerrik asko. Nafarroa arragoa argiaren... Eritxiga azken aurreneko geldiunea, leku unkigarri eta kutxuna esango nuke. Alde batetik orgoian, jakingo zute uran depositu edon lekuan, oso leku kutxuna omentzen beretzako, baita bideo gaztari Anton Petri bat, askotan joten omentzen area letzea eta idaztea. Eta baitaren oski hemen dakagolako bi handit. Ez dugu ikusten, bino lehen hain ondo esplikatu diguten Lourdes, Ainhoa eta Aintzanek, arrazoi ugariren gatik. Aintzanek esan du kasualidadia gaina gaur lurtuta zehola. Eta baitaren hemen dikan gertu, zeon jaialde basatia, hangoa zen Antxon Balbarde, eta behakin han ensaiatzen omentzun. Eta beha kontatuko dizkigu, ensaio haiek, kontzertuak, bidaiak, hoien berri. Eta jarraian, Aleix Gurrutxaga hartuko du hitza, beak liburuak kaleratu du ontxe bertan, Xabier Lete Adarrian kantari poeta kantaria, da hoida, markatu. Beak Leten tesi doktoretatik abiatuta indu liburua, bino irakurle arruntari edo Lete zalei zuzendua da.
Zera azpakizuten, gabonetan badakagula. Deixente irakurtzeko, mondizkigute, baita lerte irakurtzeko ere. Eta bukatuko du hemen poesia bat errezitatu. Gehien bat kontatuko ditut orain Xabirrekin eta bizitutako pasadizo batzuak. Kantatzen ibili ginean Euskal Herri osoan noski izagitze bat aldiz. Gero Espainiko Unibertsitatera ere deitu gintutzen askotan, joten ginean Valladolidera, Barcelonara, Madrilera eta leku askotara. Baina kanpoan ere asko xamari ibili ginean. Eta kontatuko ditut hemen pasadizo batzuak. Hasiko naiz Italiara egin genuen viaje batekin. Uaz genuen egin kantatzeko, junginan bakarrikan, Italia ezagutzeko, Lourdes, Xavier, nere mazia eta Laurok. Eta junginan kotxian. Azteko, aliatu ginen, Frantzia pasatu genuen kotxian, eta aliatu ginen Italiko frontera. Eta uaz da, herri bat, 20.000 izenekoa. Eta pasatu genuen lehenbizi, utzi genuen atzian frantzes aduana. Eta frantzesakin, dokumentoak eskatu, eta eta denak horrela. Gero pasatu ginen Italiko partera, eta hango karabinirekin edo. Hartu zizkiguten dokumentoak, eta ikusi zuten letenen eta Lourdesen jartzen zuela kantante eta. Soy cantante, cosa canta. Eta, Xabier hasi zan, eta bukatu genuen karabineroekin denak ondo bile ginen. Eta baita ere, garai hartan Italian ematen zuten, turismoz eta joaten zirenei ematen zieten bale batzuek gasolina merkeago erosteko. Eta justu gu aliatu baina egun pare bat lehenago edo ura bukatu zen. Eskatu genien, hango hiri eta zantziguten, no, imposible. Aiatolan kontuak direla eta hori danak endute. Eta orduan hasi ginen, porko aiatola, eta porko lui, eta horrela. Bueno. Aiatu ginen gero Erromara. Nekatuta geunden, viaje luzia egin genuen, eta hasi ginen lotarako leku bat bilatzen. Hotela, hasi ginen hoteletatik, gero pensilloak, ez genuen inun bilatzen. Eta azkenian, pensillo bat ikusi genuen izena zuen Faller, de Falo, noski izango zen, Faller. Eta han gelditu ginen. Eta han baietz, bazegola lekua. Eta harritu ginen ze alkilaten zuten por horas. Alare, barrura. Bi gelatan sartu eta gela bakoitzean bidet portatil bat. Garbi zegoen uazertzean. Alare gu horren gende nekatu da, gainera postajola, garbi zegoen, itxura bintzat horrelakoa zen, eta sartu ginen oitan, eta alaka batian Xabierrek. Beste gelatik, karrasika. Antonio! Hau puta txiadek! Horrela, Baina deskantzatu genuen, eta zei viaje gero Erroma ondo ikusi, eta Rabenera joan ginen. Rabenan ibili ginen hango mosaikoak eta ikusten zoragarriak, eta harrek sortu zuen Xabierrengan Danteri poesi bat egitekoa. Eta urratz desbideratuak izeneko liburuan ateratzen da Dante Alighieri Rabenan, oso poesi ederra. Bueno, ura Italiko viajea harrek baditu, handikan gehiago baditut. Beste bat oso politia bai. Han geundela periodikoakin ikusten, garai hartan Brigada Gorrikoak, le Brigade Rose, egiten zituzten zerak gizon importanteak sekuestratu eta belaunetan tiro ematen ziten. Eta orduan periodikoa genuen aurrian, eta jartzen zuen ferito alle gambe. Hori italianoz, gizuetanak zera, ferito alle gambe. Eta nik, orduan, Xabierre behiratu eta zanen, ara, Xabier, zer jartzen digeren, frito cual gamba. Hasi zan farrez eta handik entzuten ditut bere farrak. Gero beste oso viaje politia egin genuen Txiprera.
Txiprera teoriz joan ginen, gauza kuriosua, joan ginen, deitu ziguten joateko jaialdi batera de nacionalidades sin estado del Mediterráneo. Iñaki Beobideren Iñaki deituta, ara joan ginen, ez dakit berak ze katalanekin zuen hartu emana, eta katalanak joan ez zirelako, guia joangote ginen, baietz. Noski, nacionalidades sin estado del Mediterráneo, izan daiteke gauza politika. Joan ginen eta sortatu zen Eurovisioko zea bat bezala, baina en malo. Oso izi. Hala ere, euki genuen Txipre ezagutzeko aukera, eta Txipre zoragarria da. Ezagutu genitun, hango mosaikoak ere bafozen ikusgarriak, zoragarriak, ezagutu genuen Venus Afrodita jaio zen lekua, han playa ondartza eder batian, eta gauza asko ezagutu genitun. Eta gainera oso gauza fuertia, 2 urte egiten zituen orduan, turkoak Txipre invaditu egin zutela. Eta eraman hartu zituzten, baitu zituzten, 2.000 gazte edo, eta eraman zituzten Turkiara hango gartzeletara. Eta berri jazen El Expreso de Medianoche pelikula, eta ezagutzen genituen orduan pelikula horregatik ezagutzen genituen hango Turkiako gartzeletako egoera, izugarria. Eta horrek unkitu egin duen asko. Bueno, eta gero azkeneko viajea politia baitare. Franco hiltzan, 1975 urtean, azaroak 20. Handikan 2 urtera, justo 2 urtera, Londreseko Euskal Etxetik handaitu gintuzten, jongote ginen kantatzera. Viajeak pagatu eta estantzia eta nola ez. Jon ginen, pozik, eta jon ginen. Bikin Laboa, bere maztiakien juntzan, Lourdes, Xavier, eta ni. Eta jaialdia zen, katxondio izugarria. Kantatu genuen areto handi xamar batean, eta antzegon kea eta porro usaila zen, handigan, baina kantatu genuen. Eta hile ginen Londresen gustora, oso ederki. Guatzen ez, garai hartan, handikan trafikoko legeak etzenan, oso ez genituen guztiz errespetatzen hemen, baina han Londresen bai. Eta orduan, paso de zebratan, jendia aurreratzen zen, eta kotxiak automatikoki eta errespetu handiakin gelditu itzen ziren. Eta horrek harritu izan txabe, eta azkenean ikusten, Ian John, behiro aki, zast. Eta kotxiak gelditu. Eta horre zen, bueno. Gero, eta gero ja bukatzeko, honekin ja bukatuko dut, bueno, bi gauza bat ditut oso bonitak. Bat, striptiz batera juginen. Leku txiki bat zen, jende gutxi zegoen, eta han ateratzen zen Andria, tigitu, eta Xavier. Ez ginen elkarrekin jarri, bera beste aretoko beste leku batian zegoen, eta Geolimo, ikuste alduki! Ikuste aldu Geolimo, eta jendia dana behiratzen hori. Eta bukatzeko Londreseko bidaia, egin genuen, baimen askatuta, manifestazio bat, Hyde Parken, Karrasika, presoak kalera, txakurrak barrura, gora Euskadi eskatuta, Nafarroa Euskadi da, eta bobiak gure inguruan, eta gelditu ginen gustora. Hoi da. Bueno, lujua da, hemen egotea gaur. Zubekin eta Antxonen onduan gainea. Oain, konprendituko ez duen bezala ez da tokatzen poema serio bat irakurtzea. Baina horregatik ez du poema seriorik irakurriko. Baizik, 1976an behintzat, behin bederen, pikaro hauek Trinidadeko plazan eman zuten 4 bertsoko pieza bat. Nola gelditzen zean bain. Kantuak 2 izen aukera ditu. Bat, zentsurako papeletan azaltzen dana, nun dira lehengo kontuak, eta beste bat bere
beak idatzi jazuna, maite mintzen, baina ez dezazuela pentsa, bueno, ikusiko ez oso errexenten ditzen da. Eta letrak dio, 4 bertso dira. Esan bihar dut, bersio bila diferenteak dira, eta hirugarrengoa bersio batean badago, eta bestian ez nik esango nuke, zentsura de urre ibiliko zanda, izango duze ikusila. Baina 4 estrofak diote. Gizonak maite duenez bere burua gaztetzea, bizpahiru urtetik behin gustatzen zait maite mintzea. Neskatxa gazte beroaren begietan dagon zuak, txoratzen hau, baina alperrik nik egindako keinuak, garai ederrean hasi naiz, nun dira lehengo kontuak. Arpegirik xamurrenez jartzen banatzaile begira, paiaso bat naizelakoz guztiak parrez hasten dira. Ustez modu egoki bate xuxan eraman tratuak, zein zakurre jan bihar duen ongi baitaki katuak. Hausen da egoera motza, nun dira lehengo kontuak. Berak aurrezatian, laster iluntzen zait muturra, dirudit ipurtzuluan ostikoz jonauten zakurra. Ilargilari begira pasatzen zaizkit orduak, aiziak eramaten ditu barruko ekaitz arruak. Probetxurik ez du egiten, probatu ezten larruak. Naiz oraindik sasoi izan eta lore derrak usta, beste batzun saretara ikusten det erortzen usta. Gure hilea zuritzen du hurbil dagoen neguak, alperrikako jirabiran nekatzen zaizkit eguak. Goguak irauten du, baina nun dira lehengo kontuak. Honezko iritsi geha bukarara, oain udalak hartuko du hitza, Josuneko Zilaz kultura zinegotziak hitz batzuk esango ditu, eta geho Elixabete Perezek poema errezitatuko digu. Eguerdion guztioi. Atzo, 10 urte bete ziren Xabier Lete sortzaile Oiartzar paregabeak utzi gintuela. Gaur, Ariez Mendianean elkartu gara ura omentzeko eta Oiartzungo herriaren izenean aitortza egiteko. Xabierrek, Oiartzurroi eta Euskal Herri osoari utzi digun legatua izugarria da. Poesia, kantak, idazlanak, antzerki obrak, bertso zarren errekopilazioa, gutako askok ezagutzen ditugu eta kantatu ditugu Salvadorren heriotzean, Habanera, Seaska kanta. Gure ardura da, hurrengo belaunaldiek ere, Lete eta haren ondarea ezagutzen jarraitzea eta haren hitzak kantatzen gogoratzen jarraitzea. Urte osoan zehar, baina azkeneko aste hauetan bereziki, herrian Xabier Leteren inguruan ekitaldi sorta antolatu da, asko elkarlanean. Udalaren mugarria, Elixabete Perez Gaztelu, Aizea Zaiz de Gilaz eta Angel Ertzundik osatua. Soñoenaren udako kontzertua, hitzen lioak gaur bertan egin duen ibilbidea, liburu aurkezpenak. Hoie guztiak, herriak Xabier Leteri dio maitasunaren adierazle garbila da. Hil ondoren gomenaldiak gazi gozoak izaten dira. Bizi dela eskerrak ematea askoz justuagoa baita. Gaur, Xabier beraz dugu hemen, baina bai haren etxekoak. Besarkada estu bat bidali nahi diot Arantxari eta familiari ere. Espero dezagun, berak, desio eta bestu bezala, zeruko jardinetan elkartu dela maite izan dituen guztiekin. Eskerrik asko Xabier, emandako guztiarengatik, eskerrik asko zue guztiei honea hurbiltzetik, eta nola ez ba, eskerrik asko omenaldi xume bezain zoragarri hau antolatzen, eta parte hartu zuen guzti hori. Hai? Egunon guztioi, lehenik eta behin eskerrek eman nahi dizkiot hitzen lioari, antolatzaileei. Benetan, izugarrizko poza da niretzat, lan kolektibo honetan parte hartu alizatia. Eta eskerrik asko hor zaudeten guztioi, ez baitago ekitaldirik beste aldian inor espaldima dago. Antxonek hartutako erabakilari
men egingo diot eta nik ere, baimenik eskatu gabe, maskara kenduko dut, antiojua jarri behar barititut. Aukeratu dudan poema, zergatik aukeratu dudan, soraski esplikatu beharrik ez dago, baina nik bi hitz bakarrik esango dizkizuet. Ze poema aukeratu Xabierren usta oparo hortan. Erresa etzen erabakia, etzen erresa. Azkenian, neguaren zai aukeratu dut, hainbat arrazoigatik. Alde batetik poema denalako, ona delako, jakina. Seguru aski zuetako askok kantatu izan duzuelako, kantatzen duzuelako eta kantatuko dugulako. Eta beste alde batetik, neguaren zai egote horrek, negua eriotza eta loaldia baldimada ere, berpizkundearen zai ere badelako, olaxe isten delako bizitzaren aldi guzia. Negua baina udaberria ere badatorrela, esperantza horretan nahi nuke bukatu. Hau izutzen negu hurbilak udabeteko beroan, dakidalako irauten duela orainak ere geroan. Izadiaren joan geldian, gizalditako lerroan, guztia present bihurtu arte, nor izanaren erroan. Hau beldurtzen egun sentian, arnas zuridun izotzak. Nun dirudien bizirik gabe, natura zabal hilotzak. Eguzki eder joan guzien, argia baitu bihotzak, eta zentzuen mila ernegai, iraganaren oroitzak. Hau larritzen azken orduan, arnasa galdu beharrak. Bide xumea esitu arren, amildegiaren larrak. Ardo berriak onduko ditu, maastietan haien zaharrak. Gure oraina arrazoiturik, beste batzuren biharrak. Hau iluntzen, baratzatikan azken loreak biltzeak. Muga guzien arrazoi bila, arnas gabe ibiltzeak. Arratsaldeko argi betera, zentzudenak umiltzeak, atsedenezko loa baitakar, behin betirako hiltzeak. Eskerrik asko, hau dena antolatu duzuten nahi. Hemen parte hartu duzuten nahi. Gauza ederra eta politia izan da. Xabier ere oso pozik egongo litzake hau ikusita. Beak esaten zuen urnietan bizi zen Oiartzuarra zela. Ez zituen bere sustraiak behin aztu. Beti herriakin lotu ondu zen, beti nahi izaten zuen jakin herrian ze berri zen, ze gertatzen zen, eta beti bilotzian emantzun Oiartzun. Oain dela ez da demora asko, galdetu ziaten, ia Xabier nun ote zeon, nire ustetan ia nun ote zeon Xabier oain. Eta nik ez dakit, baina pentsatzen dut. Agian, Salvadorrekin hor mendiko larretan, edo Lurdesekin zeruko jardinetan zerurikan bada, kantak esaten duen bezala. Behintzat, ia zirritxo batetikan ikusi aldezaken gaurko hau eta egunoitakoa eta zenbat gogoratzen gehan behakin. Eta esan nahi nioke altxor eder hori, behak utzizun altxor eder hori ez dela inoiz galduko. Opari bat izan zela eta opariak betiko gordetzen dira. Eta urtiak pasa iten dira, baina jundianak guekin gelditzen dira betiko. Eskerrik asko denai. Bueno, bukatzeko denan artin
Salvadorren eriotzean abestuko dugu, Olarrikuk dantzatu ingo dute. Minon, hasi minolen, oain arantxa ikusi dutenin lore sortakin, irudi bat etorri nau burura, eta da, 2008 urte inguruan uste dut urnitan Lourdes Iriondo omenaldia intzitzaion, eta han tokatu ginen gure kantari, ane olatze antzen, baita nire, eta Xabier Beare jontzen ikustea, atzeatzin jarritzen, akortzenaz, hola pixkat, lotxatua o baleo bezala o nahiko diskretua, eta lore sorta eman zioten ingeo guregan atorri zen, eta zueko jartzuarrak, eta bai, eta poza handia ematen hau, olako kantariak ikusti gure herrikuk, eta asko eskertu nun, bea guregan aurbiltzia ingoxo, hain humil, eta gaur guk hemen bere omenaldian abestia plazer bada, eta eskerrik asko aukera emateagatik, eta muixu handi bat Xabierrei, eta eskerrik asko bereziki behai. Oain bai, Salvadorren eriotzean kantazagun denak batea. Olarrikoak hemen jugu. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimenduzko bertsoek, antzalatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia, ikasia. Oroitzapen den gerora, iesetan joan itzana. Nunago, zer larretan, ure peleko hartzaia. Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan itzana. Esia urraturik, libratuen kanta, lotura guztietatik, gorputzaren mugetatik, aske sentitu nahirik. Azken atxauela, bertsorik sakonena, inoiz esan ezin diren, estalitako egien, oiurik bortitzena, bortitzena. Nunago, zer larretan, ure peleko hartzaia. Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan itzana. Nunago, zer larretan, ure peleko hartzaia. Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan itzana. Eskerrik asko denai etortzeagatikan, baita parte hartzaile guztiei ere erakutsitako prestutasunagatik
eta udalari bai emandako laguntzagatikan. Bueno, ibilbidea hemen bukatu da, baina espero dut etakila izatia, Xaberlete irakurtzen jarraitzeko, entzuten jarraitzeko, unkitzen jarraitzeko, baita ikertzen jarraitzeko ere, ez? Bueno, jakin baita ere, ostegunetik igandea bitartea, beste ekitaldi ez disfrutatzeko aukera izango dezutela. Beraz berriz eskerrik asko, ondo izan.